Azieran, aipatu dizu bezala, hildo politikoari eutxiko diogu, elkarrizketaren tarte hontan hortarako bertan daukat, Euskal Derdi Jeltzaleko kide, Ricardo Gatzagatxe berria, gabon, eta ongi etorri beste behin, amaikarriztara, bat eta bat tarte hontara. Kaixo, gabon, bai. Bada, gaurko tasunak agintzen duen denean, gaur irailak bos dugu, duela urte bete, eta erakundeak, e, bueno, zuetena iragarri egin zuen, BBC Telebista hartara, e, igorritako, komunikatuaren bitartez, urte bete pasada, hainbat gerdakari izan ditugu, azken urtean, maila politiko hortan, nolako balantzea egiten duzu, azken urteko kontu guzti horietaz. Guztien dut, e, balantzea e, baikorra dela, e, zuetena konsolidatzen goaz poliki-poliki, guztien dut e, behar dela gehiago sakontzea hor, horretan, eta, bueno, ba, itxaroten gaude, ba, urrengo denporetan, zein bat eta lasterren izan, etaren asken azken komunikatu batetan esaten ba, betirako usten duela e, burruk armatua. Ba, ez? Biolentzia e, erabiltzea ba, politikoak lortzeko. Usten du azkeneko urteetan ez mehatxurik, ez ergabiraltzailerik, ez atentatutik, ez e, ilketarik, bueno, hori albiste hona da, eta Euskal Gizartea aldarrikatzen dago behin betiko e, aldarrikapen politikoak eta eskaera politikoak e, bide zibil baketzu eta demokratikotik ibiltzea. E, eta usten dut, bo, bueno, ba, orte jarri jarritu eta urte honetan ez da egon e, erasorik, e, gisa giza eskubideen aurkako e, jarrerarik, eta usten dugu, ba, hori e, albisteuna albiste hona dela, eta konsolidatu behar da, eta etak, e, e, behin betirako e, desagerpena e, adieraztea. Zenbaitetan politikan egunerokotasunak agintzen duen enean, e, gelditzea, falta zaigu, atzera begiratzea, orain, adierazi duzunaren arabera, duela urte bete baino, Hobeto gaude, oraindik ere bidegurutze berdinean jarraitu egiten dugu, pausoak eman dira azken urtean bidegurutze hortatik ateratzari begira. Ni gustu dut eh asko sobetoko dela. Atentaturik ez egotea eh, euskal gizartean eh, aurrera pausu handia da. Eh, euskal Herriak daukan arasorik e, eh, larriena edo eukidaben arasorik larriena izan da giza eskubideak urratzea eta e, pertsona ezberdinen, pentsakera politiko ezberdinak eukitea atentatuak e, pairatzea. Hori oso gauza larria da, eskal gizarte heldu honek ez zuen merezi. E, etaren e, e, ekintza eta etaren e, e, ibilbide hori. Horraitik, obezko oso beto gaude, sakondu behar da eta behin betiko e, e desagarpena egiten bada, hobeto. Ba, horreta susten dut ere, ba, askera bertzelak eman duela azken urteetan, azken urtean gehien bat e, pausoak, helburu e, politikoak eta bere aldarrekapen politikoak e, bide baketzu eta demokratiko tiki lortzeko e, asmoak eta bi, e, urratzak eman ditu, eta guztien dut, ba, bueno, egoera e, itxaropentzun gaudela, e, une honetan eta urrengo denporetan, hemendik hiletara e, edo urte batetara, uste dut, beste pauso batzuk emango direla, sorionez, eta ez dugula, ba, bueno, ba, e, orain e, hemen gauden belaunaldiak, ba, etaren e, behar dugun eta aldarrik atzen dugun e, amaiera. Gainontzean, gaurkotasunaren beste ildo bat harrapatuz, e, asken garaia dako, aldak konstituzional horiek ere, bueno, horren inguruan ere asko idatzi da, titular asko, Bete egin dira, ez dakit Euskalderdi eltzalean, aipatu e, egin duzuen, nola, bueno, esaudeten adoz, praktikatu diren hainbat maniobrarekin, leporatu egin diezue nolabait PP eta PSO eri, e, bueno, haien enmiendak jarri dituztela, zuek e, estu zue zuena plazaratzea lortu, nolakoak dira zentxazioak eragundearen barnean? Bueno, gai ezberdin batzuk daude hor, e, alde, alde batetik, eta lehenko gai bezala, e, konstituzio aldaketa egin alda, eta ikusi da moduan inok zuen itxaroten hain erresala aldatze Espainiako konstituzioa. E, hemen beti e, gizarteratu izan da konstituzioaren aldaketa, konsenso handiak, lan korapilotuak eta lan sakonak, denporetakoak, gizarteragila politikoak e, e itzartu behar dutela eta beraien artean sakondu behar dutela. Ikusi da moduan, ba, bostegunetan, e, gauza aldatu alda, konstituzia oso e, aldakorra izan alda, eta gainera prozedura, premiasko prozedura batetik. Eta guk izan ba, e, e, dugu, bueno, gauza batetarako aldatzen bada, defizita e, debekatzeko, defizita lehen debekatzeko ez da, konstituzio aldaketarik egin behar, derrigorrez, horretarako badaude beste baliabide batzuk. Bat, bigarrena, hau da, konstituzioa ainerreza bat aldatzea, oasen, beste aldarrikatzen batzuk ere, konstituzioan edukinean e, ipintzea. Eta horretarako, erabiliko dugu, zuek erabiliko zuen prozedura berdina. Hau da, proposamen bat, emendakin bidez, e, bideratuta. A, ah, hori Espainiako Estatuaren e, eta Korte Gorrekontako oso gorra da eta alderdi politiko estatalista bilak bai sozialistak eta bai populerrak egin dutena da e, estabailarako ere onartu gainontzeko partiduak e, aipatutako beste gai batzuk konstituzioan aldagarriak izan e, daiteke eta hori ez da demokratikoa hori antidemokratikoa da Eztabaida oztopatzea, naiz eta eztabaidatik gero esetza urten baina inoiz ez da, ez da bai da, oztopatu behar. Eta hori, uste nota da, puntorik e, kritikagarriena egin den jardun politikoa aztertuz. Ze, ez da bai da politikoa inoiz ezin da e, oztopatu eta debekatu. Eta hori da egin dena. Eta hori da demokraziaren aurkako jarrera eta bortxaketa gogor bat estaba ida de becatzea, bai gure e, bai kasuan autodeterminazioaren eskubidea e, nahi izan dugunean sartu konstituzioan, edo bai, adibidez, ba, ez, ezkerda unidak nahi izan dugunean, ba, bere proposamena errefrendunari buruz, ez da baiatzea, ez da onartu ere. hainbat ekimen egon dira, e, talde txikinak, e, tramiterer dirako onartu, eta hori benetan oso kritikagarria da, eta Iruarren arlo bezala baloratu e, hau izan dela harin e, eta premiozko gabe dagon gai batetan e, Europako Banko Zentralak emandako agindu baten ondorioa izan da naiz eta e, estatuko gobernu zentralak eta alderdi popularrak onartu ez, badakite italiako gobernuak onartu izan du publikoki berak jaso duela eskaera hori, eta zalantzarik ez daukagu e, Espainiako gobernuak ere jaso duela. Eta gauzak esan behar dira, esan behar diren moduan eta gertatu diren moduan. Hor eh? bueno, ba, hori da, eh? gogo eta eh, hau egin eta kritikatu eh, sakonean beharrezkoa esen aldaketa egin dela, eta gero prozeduratas, ostopatzea beste eskaera demokratikoak, eh, demokraziaren aurkako jarrera hori. Eta gehien bat, Euskaldun askorentzako autodeterminazio eskubidea gure muinan daramagulako. Eta aldarrikapen hori ez ez tabaidatzea, Bueno, usten dut, eh, benetan eh, oso kritikagarria eta eh, Espainiako parlamentuaren jarrera antidemokratikoa terak duela. Koherentzia falta hori beraz leporatu diozue E, bueno, azken finan Espainiako Kongresuari eta apenas e, justifikazio hori ez estuzuei oso, ez? E, ez dago nioelako erantzunik eta zenbait argudio tekniko baino eskizkizueten eman. E, segunda rodilloa, argudio hmm. teknikoa da, a, e, guk proposatutako aldaketa e, konstituzioaren barruan ekonomiari buruz lotuta joan eta zure eksplanatzen duzun aldaketa beste gai politiko batzuetaz, da, bai baina nahi dugu erabili prozedura bardina e, orokorrean ez da eskaera bakarra, edo zuen proposamen bakarra konstituzioz aldatzeko, ez da, hau, bai, eta ere daude best alderdi politikoen eskaerak, Eskarra Republikanak aurkeztu zuena, ez izquierda unidak, alderdi jeltzaleak, Eta, bueno, hori ez honartzea, ba, bueno, hori da, benetan e, kritikagarria eta zalantzan ipini duena ere, estatuaren e, funtzionamento demokratikoa da. Hau da, hortik onartuko genuke guk, e, e galtzaile ateratzea eztabaida horretatik, baina batzuk eztabaidari ere bildurra diote. Zer, zer bildur gehiengo osoa badauka zute alderdi politiko bion artean, baina utzi gutxien ez eztabaidatzen gai hori Espainiako korte orokorretan ez, bildurra ematen dio. Bueno, hemen beste gai batetan sartzen gara, hmm. autodeterminazio eskubideak, erabakitzeko eskubideak, daukadan e, eragina, daukadan sustraia, edukina, eta jente askori Espainian zehar bildurre ematen diola hori, eh? Orduan, eh, gure abertzaletasun txikia, lurralde txiki batena, eh, me, bastertu nahi dutegen, abertzaletasun, Espainiako abertzaletasun handi baten izenean. Eta hori ere orain ere dago Espainiako gizartean, eta Espainiako gizartearen ordezkariak, eta beraien asmo e, dira, sozialistak eta popularra gehien bat. Eta benetan horre ere ondio, sakontasun eta eskuntza demokratikoa demokratiko bat egin behar da Espainiako klase politikoen ere ustez. Proposatzen zen ni, hainbat mm -hmm. urtetan ganbara bietan, eta orain gertatu dana, nik e, e, ulertu dut bereala. Ze, e, badakit, e, Espainiako e, eskuindar eta Galiziako, ba, Espainiako eskuindar batek, edo sozialistar estremeño espainol batek zer pentsatzen duten Euskal Abertzaletasunari buruz. Ez da nahi ulertu izan. Hmm. Ez da ulertu nahi izan, eta gaina ez dute ulertu nahi ere. Espainiako mentalitatea bai klase politikoak eta bai Euskainiako gizarteak eta hor ardura politikoak ere daukate da, Euskadiko abertzaletasunaren eskairak eskaerak eta aldarrikapenak oso demokratikoa garela. Hemen zikindu izan da bena da abertzaletasunaren eskaera izan da, etak erabiltzen zutelako ba, bueno, indar armatu bat, Elburu politikoa lortzeko, ez, guk daramagu alderdi jeltzelea jaio zenetik, egun da mazortzi urte aldarriko boin politikoak bide demokratikoetatik erabiltzen. Da hori da egin behar duguna, da hori da erakutzi behar dela beste eri, gure aldarrik apena da, hemengo erabakitzeko eskubida, hemengo e, gehiengo batek usten duena egin behar dela, errespetatu behar dela hori. Guk hmm. ez diogun beste eri, inori nahi esan bere lurraldetan zer egin behar da. Eta gehiengo hori bat badago gu pres gaude, onartzeko, Espainiaren barruan eh, jo, jo, jokatu behar dugula eta garatu behar dugula baina beraiek ez daude pres onartzeko gu Espainiatik kanpo e, osotu nahi dogula beste estatu independente bat hmm. eta hori ez dute onartzen guk onartzen dugu barruan gelditzea baina beraiek ez dute onartzen e, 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 euskadi kanpoan estatu independente bat bezala europar batasunaren e, barruan egotea hmm. eta hori ez da demokratikoa izatea aukera biak izan behar dute eta helburu politiko biak barruan gelitzea, estatu barruan eta ez da estatutik kanpo aukera eta urten bide bardinak. Eta gehiengoa danean herri honen barruan, bai barruan gelditzeko estatu barruan, ero estatutik dikampo, estatu e, independiente bat egiteko, aukera biak izan behar dute balia bide bardinak. Eta hori ez dago, eta hori nunda lortu behar den aldak eta horik gure joku arauetan. joku araua, estatu barruan gauden einean da, bueno, konstituzioa. Bueno, ba, oraindik or ere hortik jarraituko dugu urteetan ibadagit e, lan saila dela, baina jarraituko dugu alderdi jeltzale moduan, bueno, ba, ibilbide horretatik e, jokatzen. Asi eran nahi duzen bezala, orain arte bat segon hori, ez? E, konstituzioa irmoa zela, alda ezin ere gertatzen zela, eta momentu zuen proposamenak e, estira ez entzun kongresu hortan, baina jadanik aurrekaria markatuta dago. Honek ondori horik ekar dezake, aurrerantzean etorkizun, ez dakit, epe laburra hortan. Bai, ha, honek erakusten duena da, e, e konstituzioa onartu zenetik, bila behatzen da iruta mazortzean da, o eta mairu urte ondoren aldaketa txiki bat egin zan, Europar batasunaren eta etaratatua onartu zenean, ba, aldaketa hau, honek erakusten du, konstituzioa aldatzea ere, bueno, prozedura errez bat Bueno, horrek ira, iriki deusku beste eri ere, bueno, ba, urrengo lehialdi batetan, e, gure proposamen zehatz batekin jotea, ba, bueno, beste eskaera batzuk ere, bertan e, onartzea izateko modukoak. Eta, bueno, nik uste dut horrek eztabaida bat sortu izan du, oso deseroso egon dira, gobernu zentrala eta beste partido politiko nagusi popularrak eta sozialistak, naiz eta gehien oso euki, baina dezer oso politikoki jakinda guk arrazoia geunkala, bentsat prozeduretan gure eskaera ez ez beraien erantzun demokratiaren aurkako jarrera zela. Uste dut honek e, iriki duele bai Katalunian, Eskerra Republikanakin, bai e, Komergenzia Unionekin ere, bueno, azarre bizi bat, errespetu falta e, e, abertzaletasun eta nazionalismo e, historikoi, eta bueno, hori ba, hor dago, eta bueno, horrek e, e, jarraituko du horregoten, esan duten moduan lehen, egun da amazortzi urte daramagu, e, politika egiten, eta korte orokorretan mila ba, mila behatzinun eta amazazpitik, irrugeta mila behatzinun eta amazazpitik dara magu, bapentza, eta urte, korte horoko horretan. Egun da amazortzi urte bizitza politikoa, eta laro eta urte Madriko senatuan da kongresuan politika egiten. Bestalde, Udal eskumenen lege perposan berri horrek ere, salaparta sortu du, lehen guan ikusten genuen, Juan Maria Burto, Bizkaiko foru aldundiko bosera malea, bere aurkako dasuna adieraziz, nola kondorioak izan ditzake Euskal Gizartearen tzat lege berri honen perposanak? Guk ikusten dugu, Udal lege bat egotea, ono dela, gu alde aldo, egon e, ginean hain e, alegin du ginen, aurkeztu gen duen azkenengo e, eta e, e, parlamentuan azkenean esan onartu, hauteskundeak etorri zirelako, eta hemen behar da instituzioen arteko lehenengo e, irakurketa batetan eta bigarren irakurketa den alderdi politikoen e, arteko koordinazio eta lankidetza gehiago. Nik dut akordio bat helduko dela eta gobernua derrik dago e, jeltzalekin, popularrekin eta eskerabartzalearekin harremanetan e, egotea. Kontuan euki, e, une honetan hemen jokuan dauna da e, udalen papera eta aldundien papera. E, udalek ere ez daude e, eroso daukaten paperakin, eta udalegeak e, nola e, ipintzen duten gure e, kokapen instituzionalean, eta e, foru e, e, aldundiak ere ez. Usten e, bi horretan landu behar duela e, gobernuak, eta koparlamentura etortenean parlamentutik ere. Sozialistak jeltzalekin, popularrekin eta eskera e, elkarlan batean behar dute, ze udalegeak e, instituzionalizatu eta mm, arautu egiten dutu gure e, muinaren e, eduki nausiak. Eta guztien dut, hor, ba, behar beharrezkoa dela, hori holan e, egitea. Mm Eta guztien dut, la tempora horretarako, eta hori eginko dela. Mm -hmm. furu aldundiek, adezaldu dute bere aurkakotasunik otasun nagusiena. E, daude furu aldundiek mea sentitzeko, bere figura, ez dakit, bere importantzia geitzik izaketan e, beldur hori legitimatuta dagoela uste duzu, eh? Bai, hor gertatzen dena da, E, udal finantziazioaren gaia e, eskubide historikoen e, edukinen dago. Eta esturiko, e, eskubide historikoen muinaren eragin bat da e, finantza harloak, udalen harremanak, e, neurtuz eta beraiekin e, e, laguntzak eta diru iturriak eman aldundien kompetentzia izan dela. Eta jauraritzak egin duena lege proiektu honetan da, berak hartu kompetentzi hori e, diru iturrien eta baliabide orokorren banaketa egiteko. Eta horregatik aldundia, bizkaiko aldundia, usten dut arabakoak ere zerbait esan du, ados ez daudela, gipuzkoakoak ez, ez du esan, e, bueno, usten dut hor erdibideko bat lortu ber dela, errespetatuz historikoki aldundiak eukidamen papera, eta e, eraso ipini bere joku instituzionalian Euskal Gudalek. Eta esan duten moduan, arlo bietan lan egin behar da politikoki alderdien artean eta instituzionalki e, jaularitza eudel eta foru aldundien artean. Bestalde, ekonomilari ere pasaren denean, beste atzuk ere, beste datu batzuk ere ezagutu ditugu, gizarte segurantzaren afiliazioari dagozkionak nolako balorazio egiten duzu? Ba, hemen e, krisi aldi ekonomiko larrian gaude, orain dela hiru urtetik ona, eta jakin izan dugu moduan aurreko astean, E, gizarte segurantzaren asegurantzaren e, afiliatuen kopurua euskal gizartean jetxi da nabarmen, askenengo bost urtetako e, kopurik e, txikina daukago. Behatzinun de amasi mila afiliatu. E, gobernu, gobernu hau agintzean hasi zenetik ona, patxilope lendakaria denetik ona, lau mili, e, afiliatu gutxiago gizarte asegurantzan. Eta urtarriletik e, agustuaren hogeita e, maikana, mila afiliatu gutxiago. Horrek, E, ze egiten gaitugu e, ordezkari politiko bezala, ba, keskatu. Keskatu eta e, neurriak hartu behar direla, badakigu, ba, ba, uda partean ere, ba, egoten dela jetxira e, txiki bat, beti, ba, kontratuak etetzen direlako, baina tendentzia badaukagu, jaistea. Mm -hmm. e, azkenengo urte bi hoeta lau mila gutxiago e, gizarte segurantzan da. aurten amazazpi mila horrek keskatzen gaitu, da guztien dugu, inbar dela, jaularitzari hor guztien diogu, e, e falta zaiola, ekimen politikoa e, ekonomia arloan. Gehien bat ekonomia sustatzeko eta enplegu politika bat e, bideratzeko. Hor, lehialdiaren irugarren urtera goaz, eh, azkenengo eh, urrengo, de, azken, urrengo politika orokorreko ez planteatuko duguna da, enplegu instituzioen arteko plan horoko hor bat behar dago. Eta jaularitzari pasaten ari zaio bere legialdia eta instituzioen arteko plan ekonomiko eta enplegu plan barik ba, ez dago maila behar dan modukoa erakusten. Eta guztien dut, hor utzune garrantzitsua daukala, ze Euskal Gizarteak unean daukan, une honetan daukan gairik e, kaskarrena eta keskatzen gaituena geina da, enpleguaren egoera. Hmm. Langabezia. Hmm. Eta horregaitik, guztien dugu, bueno, datu e, kaskarra direla, eta jauraritzak ipini behar duela bere baliabide guztiak, eta ez dago maila ona erakusten, eta enplegu e, plan sakon, eta itzartu bat instituzioen artean faltatzen dela eta hori premiasko gauza da. Eta hori dator sakonean askenean, e, egitarau ekonomiko bat hasieratik ezeukalako gobernuak. Hau da, gure ustez, e, arlorik e, makalena e, gobernu honen eta honekoa da, e, egitura ekonomiko bat ez aurkeste euskal gizarteari. Eta egitura ekonomiko barroaren horren barruan, e, ekonomi, enpleu, plan, eta programa beresi bat e, itzartutako instituzioen artean. Hor dago, gusten dut daukan helburua e, eta daukan e, erronka bete beharra jaularitzak eta hori aldarrikatuko diogu urrengo e, o, politika orokorreko eztabaidan hil e, honen amaieran. Hmm. Bestalde, hautezkundeak e, bertan ditugu iaia, azaruaren ogeia jadanik, ez da horren urruti geratzen, nolako beron ekingo dio Euskalderdi jeltzaleak hautezkunde horoko rauei? Bai, bueno, itxaropentzu, guk esperientzia handia daukagu ma e, haute eskunde parte hartzean, esan duten, esan duten moduan lehen, le mila behatziun da mazazpiti gaude Madriko kortetan, laota amala ma, ma urte bertan, eta orkestuko gara, bai kongresura, bai senatura, eta jarraitzeko eh, gure e, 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 Euskal Herriaren interesak e, defendatzen Madriden. Eus, e, Euskal, Euskadi, e, erakunde politiko bezala estatuaren barruan dagon eh, um, unean eta inean, usten dugu politikain behar dugula erakunde guztietan. Eta, mm. bueno, gure ohitura hori beti izan da, han lortu izan dugu, ere, bueno, azkenen gurtetan, hartu dute bitan, ama transferentzia, batzuk oso garrantzitsuak ikerketa, garapen, eta berrikuntza arloan, E, politika aktiboen e, e, transferentziare, eta gero hainbat gauzetan bertan egon berzalako. E, Euskadiko autonomia estatuare bertan onartuzan, eta e, estatuaren barruan gauden inan, e, e, egon behar gara beti. Euskaldun interesak da jokatzen diren leku guztietan, izan da gure muin politikoa, egon behar gara irakunde guzti hoietan. Eta han gauza garrantzitsu asko e, estabaidatzen dira, eta erabakitzen dira, eta guan egon behar gara, euskal kutsu eta euskal interesak beti defendatzen. Hmm. Eta guk ez daukagu beste loturarik, beste estatuko lurraldeekin, baizik eta gure erantzunkizuna eta gure sustraiak eta gure oinak euskal lurrean kokatuta daude eta beti e, jokatzen dugu helburu e, horrekin. Ni ama bi urtetan egonaz, ganbara bitan eta beti gure helburu nagusitariko bat izan da bertan e, aurkezten diren lege proiektuak Euskal gizartearen eta euskal botere politikoa eta kompetentziak e, errespetatzea estatuko marko juridiko horrek. Eta horrek eramaten du Euskal Diputatu baten, Euskal Diputatu abertzale baten, e, lanen euneko ia laro hmm. Ze, Beti etortzen dira lege proiektuak e, ikuspegi oso zentralista batetik. Eta, horri konpontzea eta hori susentzea lan e, sakoneia behar du eta horrek dedikazio e, e, asko eskatzen duta eta horraitik guztien dut e, bueno, ba, guk jarraituko dugu bide horretatik eta bueno, ba, joku politikoa da nire ere ba, bueno, ba, ona ekarten transferentziak eta gure autogobernuan eta gure e, e, sakontasun politikoa hobetzen ba, eta almen gehiago egiten Euskal Herriko e, erakundeak eta Euskal Herriko instituzioak eta zerbitzuak gure eskuetan egoteko eta hemen gestionatzeko. Printzipioz e, Inigo Urkuluk gaur adiera zituenaren arabera, programa eksklusiboa dauka Eusko Alderdi Jeltzaleak, estu aterik ireki, e, bilduren barnean, koalizioaren barnean parte hartzari begira, aukerarik egonda sekula, elkarrizketak egin dituzue bildu koalizio horren barnean Eusko Alderdi Jeltzalea joan zedin. Guk e, bihar daukagu, Euskadi Fuskal Herriatzarren e, ordeskari batzuk bilduko ordeskariekin e, batuko dira ba, ba bueno, mai ikusteko ba, bueno, beraien e... Eska, eskaintza eta gure erantzuna, baina guk erabaki bat hartuta daukagu, alderdi jeltzalea hemen, gure proieto politiko propiokin aurkeztuko gara. Hemen, behira, errespeto guztiekin esan da, e, koalizio horren barruan e, doa, e, doazen alderdi politikoak ez daukate e, beraiek e, bereziki propio bezala, e, urteeteko eta ordezkaritza eukiteko aukerari. Alarrek, hainbat alutezkundetan ez du eseratara, Eusko Alkartasunak orain ez dauka ordezkaririk, alternativa inoiz ez da aurkestu partido politiko baten moduan e, bildutik kanpora eta eskera bertzalea da e, bilduren e, adar nagusia. Eta adar horretara urreratu dira Hi hiru palderdi txiki hoiek, e, guztiz, baina ordezkaritzarik ez duten alortu azkenengo hautezkundetan Madriko korte orokorretan. Orduan, esker e, e aterkina eta babesa beharrezkoa dute beraien bizitza politikoa mantentzeko. Mm. orduan. Ikusita hori esker ba, agertzalearen ildotik edo aterkinazpitik datosen eskaera hori alderdi jetzelak bere proiektu politiko propia dauka. Gauza da guk beraiekin, bueno, gauza e, agertzale ikuspegitik ekutea, e, bueno, adostasun batzuk. Adibidez, ba erabakitzeko eskubidea, autoterminazio eskubidea, baina gero nortasun politiko propio ezberdina dauka huz, eta guk jongoarak gure proiektu e, politikoekin eta gure programakin Eta bueno, ba an ikusiko gara, e, orain E, e, asmoa daukate orkesteko, baina zenbat urteetan, ezkera bertzaleak egin duena da, e, musin eta lepo Madriko Korte Orokorretara ez joan behar. Orain konturatu dira garrantzitu dala Madriko Korte Orokorretara joatea, bueno, ba, sorionez, sorionez konturatza hori, ze politika egin behar da eguneroko leku guztietan, Euskal Gizartaren interesak erabakitzen diren leku guztietan. Eta Madrik, bai Brusela zen eta beste edonun adibidez estatu independente izango inateke en nasio batutan euskal interesa dauden leku guztitera joan gara. Orduan, bueno, elkarriko el el dugu, eukiko el dugu, normalizatu bat, harremanak izan behar dine moduan euskal abertzale partiduen artean normalak eta zentzuneskoak, baina bakotxak dauka bere proieto politiko propia. Hmm, Prinzipioz, zuek e, estu zuek baina gainontzeko indar abertzale guztiak bilduren barnean esarriko direla ematen du. Nolako, e, ez dakit, ondorioak izan ditzake honek, Nafarroaren lurraldean, Nafarroko lurraldean, ba, nola baldintzatzen du e, nabai desalako plataforma. Ba, E, da, da, e beste hiru alderdi politiko txikik, eh ez daukatenak eskerabertzalearren aterkina behar dute, e, ordezkaritza bat e, lortzeko. Eta eskerabertzaleak orain aukera hobeago dauka? Bai, lehen baino e, gehiago zergaitik etaren sueten batetan gauden lan. Eta zenbat eta geldiago egon eta zuetena sakonago izan eskera bertzalearen e, eragina eta papera eta emaitzak euskal gizartean indertzuago gizaten da, eta hori ikusi dugu azkenengo gu dala uteskundetan. Bidea hori dela, bai, ba, bueno, Nafarroan horrek eragina euki aldu Nafarroaren bai, ba izan alda, na, eragina eukitea, ze, e, Nafarroaren... Nafarroa baiko koalizioaren e, e, adar importanteena da, bueno, ba, aralar da, aralarrek hartu badu bideo hori, gauza da, Ea kartu zuen bide hori orain dela zei hilabete, maiatzeko joatea, ena farra baitik urten da, orain zer gaitik hartu duara Zer gertatu izan da, ikusi dio eh, otzoari eh, ze, eh, belarriak eta zangoak, eh, bakarrik bat emana porrota iteko, eh, arrisku handia daukat, ba, igual hori izan da. Ordu, estrategikoki eh, bueno, ba, ulertzekoa da alderdi politiko batek, ba, bueno, bere interesak e, babestu behar ditu. Guztien dut, bueno, ba, eragin euki alduela Nafarroa ba, bai, ko koalizio horretan. Ba, bueno, errespetu guztiz onartzen dugu, ze eskubidea dauka koalizio bat osotzeko bildurekin, eta bilduren aterkin menpean, eta bilduren barruan eskera bertzale tradizionala, lehen herri bat asuna izan denaren, e, bueno, ba, buruzagien, eta e, boto emailen e, indarraren menpe joatea hori da. Eta hemen, ba, danok esauten gara, nun dauden e, e, historikoki eta tradizio politikoak, eta ezkera altzalen tradizio politikoa izan da, ba, harri batasuna edo batasuna izan da, naiz, izen ezberdinekin, baina egia izan da. Eta, bueno, ba, tarte horrek egiten duena da ere, ba, bueno, ba, argitu Euskal Abertzaletasunaren munduan, bueno, ba, ba, e, e, le, le, proiektuak gelituko da alderdi eta gelituko da eskerreko proiektu bat, bueno, ba hor eh eskerabertsale tradizionalaren menpe, ba beste bere, ba adar txiki batzuk eta beste korrente politiko batzuk eta errespetu guztiz hori onartu behar dugu eta gure artean harremanak onak eta euskal e, abertzale bezalak ere, ba, bueno, ba ondo ulertzeko gure euskal herriaren interes orokorrak defendatzeko. Boa no? Ricardo Bertan utzi barra dukagu, denbora agor duz denean, semezala Ricardo, gatxakatxe berria, eskerrik asko gurean izateagatik, gaurkotasun politikoaren inguruko irakurketa guztiaguek plazalatza eta gurren arte. Gurren gora arte eta agur.